Grabatzen ari garen unean gaueko 11:04 igaro diren honetan, Atletikek eta Manchester Unitedek San Mamesen jokatu duten Europa Ligako finalerdietako joaneko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena deabru gorrientzat izan da huts eta hiruko emaitzarekin eta polemikaz jositako norgehiagoka izan da, eta beti egin ohi dugun moduan hemen aztertuko dugu hori guztia. Lehenik eta behin gogora ezagun, bi taldeak nola iritsi diren gaurko norgehiagoka honetara. Batetik Atletikek 1-0 irabazi zion Las Palmasi, eta Manchester Unitedek berriz iraolaren Bournemouthen aurka bana berdindu zuen. Honen bestez, esan daiteke bilbotarrak behar bada bolada positiboagoan iritsi direla, eta horren ondorioz Ernesto Valverdek eta Ruben Amorimek urrenez urren honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Atletikek 4-3-1-iko sisteman Julen izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan De Marcosek jokatu du eskuinaldetik, Jurik ezkerraldetik, Bibian eta Geray izan dira atzealdearen erdialdean, Ruiz de Galarreta eta Mikel Jauregizarrek osatu dute euskarri bikoitza, Berenguer erdi puntantzela, eta goian eskuinaldetik Iñaki Williams izan da, barkatu, ezkerraldetik Nico Williams, eta goian Marouane Sanadi. Ruben Amorimek berriz 3-6-1 bere ohiko sistema atera du. Onana izan da ATP-an, atzealdean hiruko lerro horretan Lindelofek jokatu du eskuinaldetik, Maguirek erdian eta Leni Jorok ezkerraldetik, Ugarte eta Casemiro izan dira zelai erdiko bi jokalari atzeratuena. Casemiro apur bat euskarri lanak egin ditu eta Ugarte apur bat eskuinerago kokatuta ibili da Bruno Fernandesen laguntza handiarekin. Hegaleko jokalari aurreratuak Mazraoui eskuinaldetik eta Dorgu ezkerraldetik izan dira. Bruno Fernandes ere hor Ugarterekin nahiko parean ibili da. Garnatxok jokatu du eskuinaldetik eta Hoglund izan da aurrean. Epailea Espen Eskas izan da, barrean Alejandro Di Paolo izan du laguntzaile, eta zer esan handia eman du epaileak, hainbeste non norgehiagoka baldintzatu duen lehenengo momentutik. Partida, Atletikek ohiko moduan presio altua egin du, lehenengo minutu oso onak izan ditu Ernesto Valverderen taldeak, baina egia da zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera garatzea kosta zaiola gaurkoan, eta hasiera horretan trabatu izanak behar bada gerora ere eragina izan duela esan genezake, ez? Marouane Sanadi esate baterako partidan oso sartuta ikusi dugu beste behin ere. Ikusten da behar bada oraindik gauza asko dituela hobetzeko, baina beti arriskua sortzen duen jokalaria da, baina batzuetan behar bada iruditzen zait arean bere presentzia handiagoa izan behar dela, ez? Askoz ere gehiago nabarmendu da adibidez gaurko norgehiago kanare azkanpo egin duen lan horretan, baloiak bizkarrez jaso, baloiak gidatuz, baina jokalari altua da, handia da, eta behar bada gidatzerako garaian ere oreka hori mantentzeko edo ez da jokalaririk aproposena. Nico Williamseren nahiko sartuta ikusi dugu, ez behar bada beste batzuetan bezain besteko desberdintasunak markatzen, hor ezkerralde horretatik kosta zaio apur bat Atletikeko jokalariari, baina oro har ere ongi sartu da. Eta Manchester United hasiera baloi oso arriskutsua galtzen hasi da, batez ere zelai erdira atzealdetik ateratzean, ez? Oso garbi izan dute bi taldeek atzetik atera nahi zutela, eta Atletik esango nuke askoz ere gehiago saiatu dela, hasiera batean behintzat fisikoki talde indartsuagoa da Ernesto Valverderen Amorimena baino, eta horregatik hasiera behintzat presio oso altua egin dute. Ia une oro Manchester Unitedek pase bat ematen zuen bakoitzean Atletikeko jokalari bat behintzat gainean zegoen, baina gerora ere partida luzea da, Europan partidak are luzeagoak eta esango genuke fisikoki exigenteagoak direla, eta horren ondorio zain zuzen ere Atletikek
apur bat erreserbatu egin du eta apur bat atzerago kokatu du, ez, presioa egiteko lerro hori. Eta minutuak aurrera joan ala hor aukerak izan dituzte Valverderenek, baina egia da Onanak ez duela aparteko lanik egin behar izan, baina hor kontua kontu, bosgarren minutuan jada Garnatxok gola egin du, baina epaileak balio gabe utzi du. Ez dute semiautomatikoaren irudirik eman, hori harrigarria iruditu zait, esatea nahi bada. Bai bota dituzte marrak ohiko moduan, eta nik marrak bota dituztenean ere oso zalantza handiekin geratu naiz egia esanea jokozkan bote zegoen Argentinarra edo ez. Kontu epaileak balio gabe utzi du gola eta hala ere Manchesterren lehen abisua horixe izan da. Gerora esan dugun bezala Atletik gehiago izan da, baina 30. minutuan Harry Maguire normalean jokalari baldar moduan izendatu izan dute. Ia da ez dela Manchester Uniteden bere ibilbideko unerik oparoena bizitzen ari, baina gaur baloia hartu, Jauregizarri sekulako jokaldia egin dio, egia esan Mikel Jauregizarreko rikeragarri sufritu du jokaldi horretan, erdirak eta egin Ugartek buruz eman dio Casemiro atzean, bakarrik zegoen Oscar de Marcosek marka galdu duela eta jokalari brasildarrak Julenen aurrean ahoko zuloan ez du barkatu. Huts eta batekoa zen Manchesterrentzat, oraindik ere beta bazuen Valverderen taldeak, baina egia da ez zituela gauzak oso argi, hau da, normalean Atletikek erasoak sortzen dituenean eta askotan gainera aurkariak asko kondenatzen ditu, ez, baloiak galtzen baldin badituzte, gero Atletik oso talde arriskutsua izan ohi da. Gaurkoan ez du horrelako sentsaziorik eman, batez ere partida hasieran Manchester United arazo handiekin eta zalantza handiekin hasi delako, baina hor Atletikek ez du baliatu eta gerora iritsi da gol hau, eta ja da 33. minutuan hortxe amaitu da, nor gehiagoka. Epaileak Bibianek Joliundi egindako penaltia adierazi du, niri penaltia izan dela iruditzen zait, baina onartezina dena txartel gorria ikusi duela, eta horrek gainontzeko guztia baldintzatu du hortik aurrera. Kolpe gogorra, kolpe latza, zitala izan da talde zurigorriarentzat txartel gorri hori. Epailea gainera 4 minutu edo igaro ditu barrean begiratzen, azkenerako monitorera joan da eta penaltia adierazi du, eta gainera Dani Bibiani esan bezala txartel gorria erakutsi dio. Horrek jada zurigorriak erabat partidatik atera dituela esan daiteke. Bruno Fernandesek 11 metrotatik ez du barkatu, eta gainera 42. Minutuan aldaketa bikoitza egin du Valverdek, batetik De Marcos kendu du, lehenengo minutu horietan horixe Atletikek badakigu, ahalik eta jokalari gehien izaten dituela erasoan, eta une horretara arte De Marcos erasoan presentzia handia edukitzen ari zen, bere galetik gainera etzen asko sufritzen ari, baina bere ordez Gorosabel atera du. Gorosabelek ez du bat ere paper erraza eduki, saiatu da hor erasoan eta ahalik eta gehien nabarmentzen, bere galetik ikeragarri sufritu du batez ere bigarren zatian Gorosabelek, eta bestea Berenguer partida ona jokatzen ari zen, taldeari norabidea ematen, baina testu inguruak aldatzea eskatzen zuenez, azkenean une horretan Atletik erdiko atzelari bakar batekin, Jeraiekin bakarrik baitzegoen, eta bere ordez Paredes sartu du, eta honen bestez Gorosabel eskuine galetik eta Paredes atzealdearen erdialdean Bibianekin batera ipini du, eta apur bat umezurtz geratu dira orgoian Iñaki eta Niko, eta zer esanik ez maruan sanadi, ez. Jada hortxe amaitu da esan bezala norgehiagoka, bigarren zatia erabat Atletik saiatu da nola ala, baina ez erabateko kontrola zuen Unitedek,
bosgarren minutuan atxeen aldiaren ostean Ruiz de Galarreta kendu du Valverdek Beñat Prado sartzeko, Ruiz de Galarretak ere ez du pixu handirik izan norgehiagokan, batzuetan gehiago agertzen da, gaurkoan ez du eguna izan, eta Prado sentzat ere oso testu inguru zaila zen, eta naiz eta baloi batzuk ukitu eta taldeari norabidea ematen saiatu den Euskarri Bikoitz horretatik oso zail izan du ez. 75. minutuan Maguire eta Ugarte kendu ditu, batetik Maguirek txartela ez du ikusi, egia esan hori ere oso zalantzatia iruditu zait izan du jokaldi bat Maruan Sanadiren aurrean, Maruan Sanadiri bakarrik geratzea zioala heldu egin diola epaileak ez du nahikoa kontaktu ikusi, gero gainera barrean begiratzen aritu dira, epailea bera ez da joan, baina barrean begiratzen aritu dira, eta ez datu egin dute, esan dute horretzegoela ezer, Maguire kendu du, partida ona jokatu du, Ingalaterrakoak golean parte hartzaile handia izan du, horrez gain atzealdean ere sendo, baloia irteterako garaian beste Maguire bat ikusi dugu, ez azken urteetan behar bada ikusi ez dugun hori, eta Ugarte ere kendu du, lehen golean oso garrantzitsua izan da, baina baita Manchester Uniteden zelaierdi horretan, Casemirok eta biek partida handia jokatu dute, batez ere Manchester United gehien sufritzen ari zenunean esango nuke lasaitasun handia eman diela, biek ala biek, eta benetan partida ona jokatu du. Eta Mountain partida, saiatu da horrez, ezkerralde horretatik batez ere Unitedek erasora jo beharra zuen, naiz eta utxe eta 3 irabazten joan, oraindik ere Atletik 10ekin egonda baliatu beharra zeukan, ahalik eta gehien abantaila zabaltzea, eta hor Mason Mount saiatu da, baina ez du lortu, eta Delaite berriz partida lasaia izan du, ja Atletik erabat ondoratuta zegoen esan bezala, eta ondorioz lasaia izan da gaurkoan Holandarrarentzat norgehiagoka. Minutuek aurrera jarraitu dute, United ukitzen eta ukitzen, Julenek geldik eta zoragarriak egin ditu, egia esan, apur bat Atletiki esperantza printza hori ez, pizdiez aieketenak, eta 74. minutuan Mazraoui kendu du Luxau sartzeko, Joro horren ondorioz eskuinaldean kokatu du, eta Mazraoui, hor eskuinalde horretatik min handia egin duela esango nuke, Juriri, baina orokorrean ere ez da asko agertu, eta Luxauek, partida lasaia izan du, esan Manchesterren erasoan ez du presentzia handirik izan. 79. minutuan Niko kendu eta Unai Gomez atera du, ja jokalari batzuei atsedena ematea ere ezinbestekoa zen, ezin baita aztu Atletik partida asko jokatzen ari dela urten, eta fisikoa da, eta jokalari batzuk erreserbatu egin beharra daude, Nico Williams kendu du esate baterako, gaurkoan ez du bere eguna izan, partida hasieran hor bazirudien, bere zertzelak edo utziko zituela, baina azkenerako itzali egin da Atletik guztia itzali denunean, eta benetan gaurkoan ez da, Nikoren gandik espero zen norgehiago karikatera, eta Unai Gomez atera da, beretzat ere testu inguru zaila, saiatu da, pare bai jokaldita, baina ez du bat ere arrakastari gabe. 84. minutuan, Dorgu eta Garnacho kendu ditu, Dorguk partida ona jokatu du, hor ezkerralde horretatik askotan ikusi dugu agertzen, behar bada Mazraoui baino gehixeago, eta atzealdean ere Iñakiren aurrean eta ongi defenditu du, eta orokorrean partida ona. Atera du Dorguk, Garnatxok ere, hor tarteka asko aldatzen zenez postuz jokalari argentinarra, batzuetan eskuinaldetikan izkin egiten zuen, beste batzuetan ezkerraldetikan, beste batzuetan erdiraxeago, baina behar bada izkin egiten abila den jokalari horri gaurkoan beste rol bat edo egokitu zaiola esan daiteke, borrokalariagoa, presioan oso sendo ikusi dugu, eta gero baloiarekin ere arriskua sortuz, baina ez behar bezain beste behar bada. Eta Diallo eta Mainu atera dira, guentzat ere partida lasaia izan da, horixe, jada esan bezala amaituta zegoen hor norgehiagoka erabat Atletik ondoratu egin da 10ekin geratu ostean, utz eta bikoa zen, utz eta bat bazen emaitza, behar bada beste zerbait izango zitekeen, baina ez utz eta bikoarekin jada erabat ondoratu egin dira Valverderenak, eta 87.
Williams kendu eta Jalo atera da. Williamsek Iñakik gaurkoan ere ez du bere eguna izan, ez da esperotako gaua izan, eta Jalo, ba horixe, berak ere ez du lortu partidan ezertxo ere aldatzeri. Kontua kontu, panorama oso beltz geratu zaio Atletiki Old Trafforden, ikusiko dugu ea kanporak eta behintzat itxuratzeko gai diren, Bibianen utxunea izango dute, utxune oso garrantzitsua. Gogoratu Atletikek utz, Unitedek 3 San Mamesen.